Emaiari ekingo diogu 2008an eta 2014an jaiotakoak, ikasle behasain dakatenak. Eta hasteko, bertso atalarekin hasiko gara, bai? Bertsolari pila zaudete hemen, edaz? Beno ba, bertsolarien artean bi aipamen sari berezi. Aimar Zugasti eta Ametxe Elortza ez egin bulin bestela hau gertatuko da. Ez zaizkigu etorri Aimar Zugasti eta Ametxe Elortza? Bai, oixe, txalo bero bat dientzat. Zorionak, barkatu eta sari banetzen Maider Agirre, gauzatxo bat, bertxotan hasiko zarete, ala... Ez dizkigu zuen abestuko bertxoak? Gogoz, geratuko gara, ez zait animatzen orduan? Bueno, beste batean. Zorionak, ala ere, berdin. Eta hurrengo aipamen berezia, Lexuri Bastida, euskara bertsoarengatik. Txalo bero ba, Lexuri! Zoriona, Lexuri, kantatuko aldiguzu euskararen inguruko bertso ederrori, ez? Oi! Zorionak berdin, eskerrik asko. Beno, eta bertxotan bigarren saria, Arene Aiertza, bertsoa, euskara, txalo bero bat. Zorionak Arene, eta Arene bai, Arenek abestuko digu, ezta? Hoixe baiet, zoi da. Animo, Arene. Mundu guztian euskerari eman diezaiogun aukera, hizkuntza polit honentzat ere ez deia izan bukaera. Saiatu denok hizkuntza ikasten eta ez bota atzera, musikaz, kantuz, zein irakurriz emaiozue hasiera. Ta dakizuenok erabili edo behintzat egin saiakera, saia gaitezen hau erabiltzen hemengo denok batera. Guk hemen ere erabiliarren frantsesa eta gaztelera, euskaldunontzat garrantzitsuena, dudarik gabe euskera. Euskaldunontzat ez da gurea, baino hizkuntza hoberik, oso erraza ez izan arren, baldauka parekorik. Naiz jende gutxik ezagutzen duen, ez da bereztiagorik, gudeno naia da gure euskera, zaintzea maitasunetik. Euskera erabiltzen ez bada, geldituko da galdurik. Ez utzi inoiz erabiltzari, hau mantentzeko bizirik. Gure hizkuntzaz jolasta bizi, guk ez dugu nahi besterik. Jarrai dezagun hau erabiltzen,
itzultzen, bihotzez da bihotzetik. Bihotzez eta bihotzetik. Horixe baiet. Oioen kurdiare jarri zain. Eskerrik asko. Zoragarria. Ederki ba, lehenengo saria, bertso atalean, eta emailan, Mara Bat lurraren kutsadura. Mara, zorionak. Zorionak, Mara. Eta zuk abestuko aldiguzu. Ez diguzu abertuko. Oi. Bueno, ba. Beste batean, ezta? Lurraren kutsadura, txalo bero bat berarentzat. Mila esker. Ederki ba, bertsoekin bukatuta, prosazko atalari hasiera emango diogu, bai? Mailako prosazko atalari. Eta 3 aipamen sari berezi ditugu hemen. Lehenengoa, Lexuri Bastida, ezintasunetik sinesmenera. Txalo bero bat, haupa Lexuri. Lexuri! Bi aldiz? Ene! Hemen talentua daukagu, Bi sari! Ez da 3. bat egongo ba. Ui. Oso ondo bat, txalo bero bat berarentzat. Bigarren aipamen saria, Sami Mohamed Essuabnirentzat. Bakea zatitan. Txalo bero bat, Samirentzat. Oso ondo, Sami. Eta zuk irakurri nahi duzu zure zatia? Ez? Aiene, nola kostatzegun. Xontxoen argazkitxoa, irri farretxoa, eta txalo zaparra da. Eta 3. aipamen saria, Laida Aramendi, Uliako dama. Uliako dama, nungo dama zarazu, Uliakoa? Nungoa? Nungoa zea? Beasaingo dama, txalo bero bat, beasaingo damarentzat. Ederkita prosazko atalaren 3. saria esango dugu oraintxe bertan. Hementxe superheroi bat. Super June, Kaia Zubizarreta Etxaniz, txalo bero bat. Kaia, nolakoa da Super June? Bizkorra? Bai. Baldaki idazten? Bai. Zu bezain ondo? Ez daki panik, Txalo bero bat. Eta 2. saria, dena amaitu da muxu batekin. Maren guardabrazo, txalo bero bat. Hau ere, 2 muxurekin amaitu da, ezta? Eta prosazko atalean lehenengo saria, bihotzaren indarra jarraituz. Larrun Ugarte. Zorionak Larrun, argazkitxoa. Eta bihotzaren indarra jarraituz, zu jarraitu zazue, bihotzaren indarra jarraituz eta idatziz. Ondo, haze txalopila egiten ari garena. Gogoratu, saritutakoak, aukera daukazuela, hemen mikrofona zabali daukazuela, zuen obra irakurtzeko, abesteko, nahi bali moduzue zatitxo bat, esalditxoren bat, bai, aprobetxatu zazue, hau ez da askotan gertatzen da. Halako aukerak izatea.